Kaixo, Euskaltegian gaudenez, nik eskerrak eman nahi nizkieke ikaslei. Irakasle izateko bideo honetan, beraiek gabe enukelako hau lortuko. Mila esker. Kaixo, nik eskerrak eman nahi dizkiot isiri euskara irakasten gain pertsonalki ere asko lagundu didalako. Eskerrak eman nahi dizkiot Euskaltegiko nire taldeari eman didate guztiarengatik. Bueno, eskerra eman zizkio nire lagunari eta nire talde euskaltegitik eta mintza praktika baita ere. Kaixo, ni eskerrak eman nahi nizkioke aikakoi, oso posinagolako eta aikako pertsonak eta kideak eta denak oso maitakorra dialako. Nik eskerrak eman nahi dizkiet nire euskerako taldea, giro oso ona daukagulako eta oso ondo pasatzen du gelan eta asko ikasten ari naiz zelako. Kaixo, arratsaldeon, Juanma naiz eta euskara eman nahi dizkiet Hernaniko ikasle, irakasle eta euskara erabiltzen dute guztiei. Eskerrak eman nahi dizkizuet Hernani euskalduntzen ari zareten guztioi. Gora Hernani euskalduna eta gora Hernani euskaldun berria.